Iñaki Zapirea, Iñarratxal León, Kika Monarriz, Arratxal León, Josun Estabal, Arratxal León. Bueno, triboren berbe iburuz egin behar dugu, berba berbak Euskal Telebista hain guztora eh, ikusten genuen eh, telebista saioa, era berezti baten moldatu dalako, eta bestak beste moldak eta horren bitartez ikasgeletan erabilia izango da. Kike, horrela da, kontu hau? Bai, eh, konturatu ginen lako, ba, saioa egiten ari ginen lako, jada ari zirela erabiltzen, ez? Geletan, e, jende asko aipatzen zion, bai eskoletan, bai euskaltegitan, bai unibertsitatean ari zirela erabiltzen. Eta orduan, e, gure artean ere behin baino gehiagotan aipatu genuen, jotxo. komeniko lehizateke, hau, e, irakaskuntzarako, eskoletarako, euskaltegitarako agian beste modu batean ere ematea, ez? Eta, bueno, idea hor geneukan, eta beti gertatzen da, bai, gero beste lan batzuetan zaude eta ta hortxe daukazu baina hosti ozueltzen. Eta eh, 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 hor eh, eh bai. Asmoz Fundazioko eh, eh, hor Eusko Ikaskuntzaren Asmoz Fundazioak, hor bon, ikastaro batzuk eta maten ditutu ez, eta horrela, eta hor egun batian, eh, izpidera ateratzen programaren kontua, eta bere ikaipatu zuten jontxo, ba, badago aukera bat, behar bada, eh, eima deialdiaren bidez, eh, material hori, pedagogizatzeko eta eskoletara egokitzeko, ez? Eta hon proiektu bat aurkeztu genuen, eta proiektu hori eman zen, eta gero ba, gure artean pixatzen bai. gara, ba, zei Ila bueno, sei ila baino gehiago. Honek lan handia da, esateko, eltsalako telegiztako programa bat eh, moldatu duzuela eh, webgune batera laizte gara ikaskoletan erabiltzeko, eusko ikaskuntza ekimenez sortutako, izkuntzan mundua bat euskara deskubrituz, sekuentzia didaktikoak uh -huh. eh, lan handia dauka, dinon nik, eh, inakiko beto esango du, dauka, <laughs> besteak beste, bera izan dalako sekuentzia didaktikoen koordinatzailea, ekike proiektuaren zuzendari izan zara, eta josune aurkulari moduan izan duzue, berak eh, metodologiari uh -huh. buruzko pista batzuk eh, eman eman dituelako. Bai. Right. Zelako lana izan da hori dana, televistari buruz e, eh, eba bai izango dugu. Zerbait eh, mm -hmm. inaki lankide izan gara, e, urte askotan, e, uh -huh. egon zara, orain irakasle moduan zabiltz, uh -huh. orduen, bi pasioak ustartu eta izango dugu, leixe zelako da, lana izan da, da. E, batetik besterako hori bide hori izan da nolabait, bueno, Kikek e, proposamen egin zian ean, zan, pues, eta telebista lotzeko proposamen bat, ez? Eta, ba, egen telebistako eduki horiek, baino ez genekina azan eduki horiek nola nahi genitu erakutsi ez? Ikas barruan. Eta hortarako jo genu josunen gana, eta josunek eman zegoen pixkat e, metodologian inguruko ba, informazioa edo edo aurkularitza bat jakiteko edo zehazteko pixka bat nola, nola nahi erakutsi gela barruan hori. Bagenekin material digitala izan behartzula, eta webgune bat sortu beharko gendula, baina horta zara eta joan nahi genuen. Ezkan ditu, edukiak webgune batean sartu nahi eta, eta gero galdetegi batzuk egin eta bere hortan dutzi, hortik ara joan nahi genuen, eta metodologiari, metodologiari eman, eta hori izan zen egin genuen horrek noski asko zer eran gehiago suposatu dugu. Horri <laughs> bai. buruz, e, gulako, esango dugu e, artista bera dala, arte derretako bera da, e, telebiztan ebe bai, hemen filologo artin sartu zera bai. <laughs> e, filologia, filologia, kike pasioetako bat, euskal telebiztako e, aurkezlerik Sanguratsuena izateaz gain hori dalako eh, zure pasioetako bat eh, filologoe bai eh, jozu nesu, mm -hmm. soziolingustika klusterarekin eta metodologia kontuak eta egokitze kontuak eta eh, izaten dituzu eskuetan, zuek egiten duzuen eh, egunero kotasunien, nola iristen da ideia usure belarrietara eta esaten duzu, mm -hmm. bueno, parte hartu behar dugu eta lagundu behar diegu mm -hmm. eh, moldaketa hori egiten. Ba, ba gure kasuan, eh, ba, aipatu ez du, ez? Eh, soziolingustika klusterrean, Ba, esango nuke batez ere ikerketan e, sakontzen nahi gehala eta bai saiatzen geha helduen elduen munduan e, ikertzen dugun hori edatzen, baina e, ez dugu orain dikoen gehi eskola munduan e, ba, ba proiekturik edo gauzatu ez, eta ba, justu guri ba, kikeren eskutik, etorritzea egun proposamena, E, guk ere, en, tribuaren berbak en, saioari jarraipen zuzen nahi dena nion, iritzitzitea egulako, ba, sozio-linguistika edukiak era bat modu interesgarrian eta erakargarrian ematen zitula saio horrek, ez? Eta, bueno, ba, sozio-linguistika... Ez dela erreza bez, ez dela erreza e, eta, ba, beste erronka bat eskain izugun, hmm. ez? Bueno, eta hau, oin eskolara, oin gazteei hmm. begira, ez? Zemenetan... E, sinisten degulako ba, eduki soziolinguistikoak eskolan ere landu beharko lirakela. Lagunduko dula gure izkuntzaren erabilera eta ba, gaitasunetan. Kike, ikusten bai, gabiltze irudi batzuk, e, gai asko e, landu zen lako programan zier, sekuentzeri buruz berbetan ari garani, gai batzu buruz ari garalako, hamar gai, elburu batzuekin zer da e, aurkituko duguna gure Bai, garetan? Gu, Egin kontu irurrogei genituela. Egia da, nik uste te atala edo egiten nahi ginala, jendea azizitza edala esaten, baina euskarak einbesterako ematen aldu. baina bai, baina atal gehiago behar dituzue. Eta hori, bat zegoen sensazio, ta, ba, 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 dua, gehi, eta bai, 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 euskarak ematen du, eskorako pentsa, iruro gehi atal joan ziren. Hortik aukerak eta bat egin dugu. Eta horre lehen aukeraketa, ba, ziren inakik eta bioken genuen, eta gero josunerekin kontrastatu genuen, eta horren aukeratu genituen, gure ustez, irakaskuntzara begira, interesgarrienak izan ditazken gaiak. E? bai aurrak edo gazteak bere ekasko zere ukitzen dituztelako, eta bestetik ere gero implementaziorako eta gero bestelako helburu batzuk erantzeko ere aukera ematen zutelako. Gordo nor, aukeraketa eta bat egin dugu, eta gero gai hoien barruan ere aukeratu behar izan ditugu, ba, bideo batzuk, e, aspektu batzuk eta oso e, material asko geneukalako, ez? Aldo horretatik materiala dago, nola baita esatego oso bilduta, oso laburtuta, oso konzentratuta eta errex erabiltzeko. E, eh, eh, askotan mundu honetan gauzarik e, eh, zailena dela gauzak simple eta modu laburrean ematea. Eh, gauza luz eta komplikatuak edo zeinak egin ditzak, ez? Neurri hondi batean, noi ni laun bat... Niri ni ez eh? <laughs> Ena, ebia, laun balentziar batek, beti eh, artikulore batean eskatu izan dio da nian hemengo prentzarakota esatezian, eh? Eh, ez eskatu laborra, eh? ez dagoa denborarek. Nik uste, gero, sartzen denak ikusiko du oso xe egin da dola, oso simple egin da dola, baina horrek ere mandigu lan nik egiena, horrek eraman mandigu aukerak eta lan horrek. Eta gero, joan gara, eh, deigarriak izan ditezken gaiak. Ez bat, baren neuken oso garbi, lehen nuka izan gontzela, usgain tamaina. Ez hor, ba eskalaren jokuatik abiatu behar gineala, eta bueno, hortik, ba sartu gara beste aspektu batzuetan. Eh, elean iztasunaren gaiak elan, etorkin berriak hor mm. eta horri ere bazuko hau li atera zekiok. Ah, okay? Erronka berriak grauzelako be bai. E, galdetuko diot, e, inakiri zelan erabiltzen da, edo zeinak erabili destakeen e, nola egituratuta dauen, bai honekin jarraituzkik ez galdetu be bai, honen e, elburu orokorra zein dan, bagabiltzelako baga esaten, e, urbildu, e, jendie buruada, izkuntzara, gehigarri moduan... Erakustea zer daukagun, erakustea gure euskera eta hizkuntzen mundua deskubritu zorreatik jarri dugu izen hori. Deskubritzea da. Deskubritzean zer duzun inguruan, zertzaren zu, zer dakizun zu, zer gertatzen zure inguruan, eta zuk ere nola joka dezakezun inguru horretan, zer egin dezakezun. Baina hori, hausnarketa propio bidez. Ez nik uzet hori izan dela bultzatu nahi izan duguna, eta hori izan da josunek behin eta berriz azpimarratu diguna, ez da inbeste erakustea, baizik eta Azaldu horren inguruan eusnartu eta bereiek dira ondorioak behar erdituzten. Implikatu, barruan sartu, esango dugu. Zelan erabiltzen da e, materiala guinaki? Ba, oso mm. modu erreztean. Azkenean gure helburua izan da, e, uegunean sartzen den edonork argi izatea ze, ze jarraibide edo eman behar dituen uegunea erabiltzeko. Ta, hasiera korri aldean, gune sortu ditugu, lehenengo gunea materiala nola erabili azaltzen duen gunea edo, Bigarren gune bat proiektuaren inguruko informazioa ematen duna eta bertan, bertan txertatu ditugu bai e, ze helburu dauzkan, ze kompetentzia zuten dien, e, metodologiaren inguruko argibideak ere bai, eta beste hainbat datu, eta gero sekuentzien e, aurkibide moduko bat ere txertatu dugu hasierako horri hortan. Orduan, edozen irakasleek edo, edo erabiltzaiek, lehenengo gauzen beharko lukena izango litzake, e, sekuentzia aukeratu, Landu nahi duen sekuentzia hori aukeratu, Eta baina aukeratu eta dukanean, e, zean gu, barruan, badago beste gune bat irakasleentzako bideratua dena, e, gida didaktikoena. Orduan irakase horrek deskargatu beharko luke aukeratu duen sekuentzia didaktiko horrean gida didaktikoa. Esango dugu e, eh, DBHra begira, bai. eh, a priori, baina e, eh, edo zeinek erabil dezakela mm. euskaltegietan bai, erabil alda, batxilergoan erabil alda. Bai, Unibertsitatean erabil alda. Maila da joagoetan ere egokitzapenak eginez ere erabili liteke. Bai. Eta azken bueno, gida hortan irakasleak aurkituko du, ba, e, gero metodologiaren inguruan ere hitz dugu, baino e, teknika kooperatiboak txertatu ditugu barruan ere. Eta gida hortan azalpena datoz ere teknika horiek nola gauzatu behar diren, eta jarduela bakoitza nola gauzatu behar den, edo irakasleak informazio osagarririk beharko balu ere, ba, gida hortan txertatu dugu. Bai, Josuna, behin da berriz esaten gabiltzelako, ez hau, taldan egin behar deko e, partartzailea edalako, horretan e, metodologia berezi bat erabili Bai, en kikek esan du lehen, ez? E, azken baten gure gogoa izan bueno, irakasle oro jakile bat jarri, bideo oso on batzu jarri, eta bueno, zuiko, hori entzun, eta horren inguruko galderak erantzun. Ez, hori izan gure gogoa, ez? Gure gogoa izan gaztea berak, ba, zitun oinarri horiek kontuen hartuta, eta dagoeneko dakin horretatik, ez? Ba, ez da adieraztea, en, kontatzea, pentsatzea, en, kritika kritikeitea, ba, horretan jartzea, ez? Orduan, egin ditugun edo gure sekuentzia guztiak ekintzan oinarritzen dira eta ba horri lotuta ez ba ez dugu esan ez baina eh, sekuentzia guztitan bukaenan helburu komunikatiboa dago osea gaztek zerbait ingo dute edo eh, kanpaina bat komunikazio kanpaina bat edo antzerki bat, Erronka bat edo osea beti mm -hmm. e, komunikazio gaitasunari ere lotuta dagoen zerbait ingo dute denak elkarrekin eta bidean Ba, bereziki e, bultzatzen duguna da talde lana. kooperazioa, elkarrekin egitea gauzak eta e, hortik ateratzen den hori izango ditzake bere zemaitza. Bai, eta josunek egin diun ekarpenik hondienetako e, bat gainero ez, hori izan da, ez? Esatea. Ez, ez, ez bakarrik egin material bat, esplikatuz zer gai lan duitzu zuen, triboren berbetan baizik eta gaineo, horrekin bigarren urras bat emango dugu, ez? <hazurra> Ta, berak esatu zuen bezala, badao, helburu komunikatibo bat, eta e, zaiatu gara genia, gaztentzako erakargarri izan mm. Ja. daiteken zerbait, ez? Eta, bueno, pues, dira, hori, ja. mm. kampainak daude, e, gelako iztegiak egin behar dituzte, mm -hmm. deskubritu zenbat izkuntza dauden, beren gelan edo beren eskolan, e, horrekin iztegi egin hori banatu, orduan badago, e, oso interaktiboa da, ja. ez? E, eskolako betzeko autagaitzak egitea mm -hmm. proposatzen zei beste e, sekuentzia, otean, mm -hmm. Ja. jendaurren ja. sekuentzian, orduan, youtube ba ere hor daukago. YouTube YouTube YouTuber kanal bat sortu eta gaur egon hain boladan dauden YouTuberren antzerako bideo batzuk eginez e, YouTuber kanal bat sortu ikasen artean eta Saiatu gai erronka hoiek ere. Jo zure esan dago, komunikazioa landu, eh, ahozkotasuna be bai, e, suposatzen dugu, mm uh -huh. momentu baten esaten zuen be bai, ezta? Deskubritu zer daukagun inplikatu horretan, era erakargarri baten, ez zinbestekoa dalako hori, uh -huh. eta horretan galdetuko dizut, inak izuri, e, eh, gaztei begir, eurekin lanien zabiltzelako azten zen nola egin, pista batzuk ematen gabiltz, ba, YouTubeko kanal bat, eta barra, bai. guzti, erakargarri egin behar dalako, bestela, ba, paso egingo dutelako, eta kikeri galdera duen bera, telebizteri begira, azken aldizen telebiztan, basa era bat edo bestera, onelako proiektuekaz, eskuradu hartien. Bai, eta behira, triboaren berben inguruan leku askotan komentatu izan dut. Ez proiektu mil amaitu genduenean, e, eta jendeak aldatzen zuenean, ez zebein berdu zu horrein. E, askori ez, eta bai, pues, buruan daukat euskaraen inguruko programa bat eitea. Eta jende gehienak eitea zuen, ah, ze interesantea, eh? Hola, kaskasea zen, ta, haber, haber. Jende Euskara programa, hori da, rollo bat. Euset, programa berak hori genditua handitu duela, hori zaiatzen garela, gure programa guztietan editen, ez, e, izan daitezela, interesgarriak, izan daitezkela divertigarriak, izan daitezkeela jostagarria, eta kasu honetan ere hori bilatu nahi izan dugu. Azkenean, hori da, material hori, hor genukan dinamika eta espiritu hori, ere ere ekartzea, ez? Eta pentsatuz genia, irakasleak oso lanpetuta daudela, zehala da, torun materiala ahalik eta erabilgarrien, ahalik eta xetuena. E, ontara sartzen denak ez asko pentsatu behar. Ez esan nahi du no, e, aparte ere, e, ditugun eduki, eduki horiek edo, lantzen ditugun eduki horiek ere, ja dauzkagola e, modu bizualean, bideo bitartez e, erakusten dizki hau eduki horiek ere, eta ja abia puntua ere, edukia jasotzeko abia puntua ere, erakargarria da, tribuaren berbakeko bideoak dialako eta orokorrian oso bide jolastiak eta biziak eta, eta politak dialako. Eta horren horrek ere ja, bizualki ere badauka ja, erakargarritasun era bat ikasen entzat. Euskera ikasgaiaren e, laguntzaile moduan edo, irakur e, unik e, lekuren baten, e, erabiltzeko hau, Baina hemen atzien askoz gauze gehi hau dauz, esaten gabiltz, eta hau e, izan daiteke gizarte hau izan daiteke e, gauza askotarako, elkarreza gutzerako, hau gauza askotarako erabili aldabe, bai. E, inaki, e, ikasgeletako girua zein da esate baterako, ezkerako klasie, Bai, eske hor, klaro, e, derrian edo ikastetxaren arabera ere jarrera ezberdinak daude. Baina horokorrean dik inguruan ikusten deten jarrera ez da inona euskara erekiko duten jarrera hori. Eta nik uste material honek ere lagundu lezakela hortan, ez? Ze e, ikasleak hausnarketan jartzen ditu. Badagoa sekuentzia da, zergatik ez dugu egiten izena duna. Eta orduan hausnarketa guztia bidiratzen da, behiek identifikatu behar dituzte, zein dian ez egitearen arrazoiak, ze oztopo dauzkaten, eta hausnartu behar dute ere egiteko, zer, e, osea, euskara gehiago erabiltzeko, zer egin beharko luketen, ez? Orduan, hausnarketa horiek nik uste laguntzen diela, edo laguntze, bai, lagungarriak diela helburu lortzeko edo behintzat ba, erabileraren aspektu hori ere hobetzeko edo edo bai. Azkanien bide hori izango delako, er, bai? bai. hemen aginduta ez dugulako ezer lortzen, kike? Mm. Ez, eta nik uste hori dala, hemen, euskara zein, euskara zein esan da ez da ez lortzen, hori bahakio, lortu ez, asko jota kontrakua lortu ezak ez? ez? eta askotan gutxi egitze egiten dugu, baina ez da eskoletako problema bakarik. Eh? Nik uste, eta hori bo, ezken bola honetan, eman itxaldi batzuetan bikotetan, kuadrilletan, lantokietan, elkarteetan, hitz egiten da euskarari buruz, baina ez da beste egiten gure harteko harremanen moduari buruz. Eta hori, e, edo esplizitatzen da, edo oso zaila da salto ematea, eta zua itxuta da erdera zeiten, oso zaila baita izkuntza zaldatzea. Eta guzti honek horretarako laguntza eman beharko luke. Eta nire uste badagoela gainera, espiritu iriki bat, espiritu jolasti bat, espiritu sakon bat ere, eta, eta horrek bultzatu beharko lukela, osnarketara. Eta iruditzen zait, inak egizan duen bezala, beste puntua daola. Izkuntza ez da gramatika bat bakarrik. Mm. Hari gutxiago, izkuntza gramat, gramatika da gutxienekoa. Eta aspektu soziolinguizikoak. Izkuntzaren inguruko, E, emozioak, hizkuntzaren inguruko bizipenak azaltzea, konpartitzea, ez da behi lehenengo urratxa, salto bat emateko. Eta hori da, ba, Josunek hemen 20 barriz gainera, ba, nabarmendu diguna, uh -huh. ez, prozesu honetan. Eh, josun hori beharrezko edalako, askotan sozio-linguistika klusterrarekin egindako mm uh -huh. e, elkarrezketetan eta argi geratu da, e, hainbat gai lantzen dituzue, orsare sare bat daukazu mm -hmm. eta egia da, e, metodologia berriak, e, itzalietan diskurtso berriak, gauza e, berriak eskuartean ditugula, e, aurrera egiteko makinaria honek guztiak, ez da? Eta eskola e, oinarrizkoa da. Bai, baitugu berriak, eta esango nuke, hau ere berria dela, eh? Hau ere da, e, proba bat, esperimentu bat, zena, guk ez dago egin, aztak inungo ere du hartu, eta hori ba, kopiatu, ez? Piskanaka, piskanaka, ba, guk genitun, buruan genitun, Bueno, ba, nere ustez komunikazioa landu behar da, e, talde kooperatiboa landu behar da, soziolenguistika landu behar da, oin nola ingo dugu, oin nola uztertzen da, eta zerbait erakargarri izan da din, gaztentzat izan da din, e, eraldagarri izan da din, eta hau ere izan da zerbait laborategi bat, gero ezak egu e, zen eurten funtzionatuko duen, espero dugu ondo du, du, funtzionatzea. Seguro baiet. Eh? Baina hau ere izan da, ba, nik uste laborategi baten edo egindakoaren emaitza, ez? Hori batetik eta gero bestetik esan nahiko nuke behintzat, kurrikulan ere aspalditi gori jarrita. Mm. Osa, gure behar bat gure ezkuntzak, e, eh, kurrikulan jarrita dauka soziolinguistika landu behar dugula eskolan eta gazte gai horren inguruko kontzintzia behar dutela, ez? Baina hor ba, bat zehon utxune bat, nik uste utxune horri ere bete, betetzeko alegin bat ere badala materiala hau. Mm. Mm. Gero, azkenien, kike, telebista dalako sekulako tresna bat eh, danatarako, honetarako bai, Euskal Telebiztari buruzko ausnarketak egiten gabiltzen egin bebai. Telebiztan entretenitu egin behar da, informazioa eskaini behar da, alde didaktiko eta divulgatibo ere izan behar du, eta kasu honetan gure honek Euskararen e, bultzatzen eta normalizazioan sekulako lana egindu eta egin dezake eta sekulako tresna daukagu hemen. Bai, eta kasu honetan gainera, genuka material oso egokia, nigu zez, bigarren buelta hau emateko, ez? Bai. Eta E, alegin berezi bat nigu zet egin dugula, justu bide bat zabaltzeko. Ez? Azken batean, telebistak eskintzen dituen materialoia, beste erabatera erabiltzeko aukera ere badagoela, e, pixatik ikusten da. Aldo horretatik ere, eskerrak eman etxeari, ze aukera guztiak eman dizkio material guztia inungo arazorik gabe e, erabiltzeko, web gunea ere berriro ere eraberritu da, eta loturak duen lotura dana txukun txukun jarrita. Eta, bueno, eskerrak eman ere, Asmoz Fundazioari, pues, beraiei eskerrak eta beraien bultzadari esker, eta gero, hango lantalde guztiak ere, ba, sekulako lana induelako, e, webgunearen inguruko, pues, azken egiten, bideo guztien testuak ere transkribatu, eta daude ordaude daude, gainera aspektu batzuk oso interesanteak, ez? Ez bideoak ikusten dituzu eta testuak ere ordaude orduan mm. e, lantzeko aukera asko eskaintzen ditu e, webak, orduan pues jendeak egin behar duena, sartu, saltzeatu, ikusi, zen ikusi, ikuslek ere gozatu da ezak, eta, pues ni sartu gona izta ber, ze, eh, batzu badiaren norberak bere burarekin egin ditzakena, nola egiten dut, zen egiten du, ze dizkuntza euskat bueno, badira harik eta batzu, haizu denbora pasan egin ditzakena. <laughs> lan, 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 esaten gabiltzelako, lan handia dagoelako eh, hemen eh, programa egiten, programetako edukiak egiten, eh, urbiletik bizi dugulako eta badaki dugulako zer dagoen hemen, eta lan handia izan delako egokitzapen hau bai, e, esango dugu. E, proiektuaren zuzendariak ikamonarri sekuentzia diaktikoen koordinatzailea inak zapirain oso ondo funtzionatuko du, entzun dut emetik, e, azken galdera hori delako eta azken errondo egin behar dugulako, Zergaitik funtzionatuko du oso ondo, eta zer era kargarria erakargarria izkuntzen mundua eta euskara deskubritu e, sekuentzia didaktiko honen ekimena? Ba, funtzionatako du, e, gaur egun ikateak e, izugarri erabiltzen dialako, eta eta gaur egun ikasleek ikateen mundu ontako ikas, bueno, ikateen munduko e, ikasleak dialako, eta azkenean eduki guzti hau eta lanketa guzti hau ordenagailu baten bitartatzen eingo dute. Orduan ja tresna erabiliko duten ere erakargarri ingo zaie. Eta gero e, metodologia aipatu deguna Ikusiko eguzten bideoak oso erakargarriak dia baitare, planteamenduak ere talde lania nahiko dia erronka bat egin beharko dute. Proposatu dizkigun erronkak ere nahiko modernoak edo bueno, erakargarriak izan daitezke. Badaukat, badaukat nahiko zea, eh, ikasentzat, erakargarri izateko. Txurriak Eta... guztora, emaitzarekin? Bo, lehenengo emaitza horretik esan edat bidea izan dela oso erakargarria eta oso eman korran ikustu eta horrekin ja nire bintzat pozin nago eta pentsatzen dut bidea hola bada ez, e, ba, aurrera begira ere horre lagundu dezakela ona izaten. Nik inakik esan dakoari ehantxi nahi diot, nire ustez e, zerbaitan lagunduko badu da bereziki ikasleen ganjarri dugu horreta. Ikasleen dagoeneko dakiten horretan, Zer ja, badak gauza asko, eta, eta iritzi asko gauzkate, eta pentsamendu ezberdinak, eta, eta hori atera nahi diegu material honen bidez, eta beraiek ez da jarri, eta beraiek orti zerbait sortu. Beraiek kontuan hartuz egindako nik uste dut behintzat, edo gogoan berai gogoan izan dako material bada, ez? Ba, interesgarria, eta edo zein eta esan dako edo eskuartean e, daukana sartu, e, interneten zarean sartu, eta eskuartean e, daukagun material e, guzti hau azken erako zaitut, zuri eskerrik asko, esan behar dizu dalako, egiten duzu lan guztiagatik, kike? Ez, baino... Ez dakit zama tortu a... dako zen zuregunek? gunek. Ogeita lan giriek, sortzilo eh, es, edo amarre, eh, gero beste bi egoten. esan eh, behar du, triboaren berbak Eh, egin balima genuen eta produktu zora balima bali magen da, lantalde oso potente, eh, implikatua eta ilusionatua izan genuelako. tamendik eskerrak guztiek.